Gaur hemen bildu garen herritarrak ikuspegi politiko ezberdinak ditugu. Errealitate ezberdinetatik datoz. Gure senideen egoerak batzen gaitu une honetan. Gure senideak atxiloketen eta torturen jomugan aurkitzen diren ezker abertzaleko, gazte mugimenduko eta amnistiaren aldeko mugimenduko kideak dira. Beraien lana erabat agerikoa eta publikoa izan da beti. Ez dutelarik inoiz ezkutatu beraien militantzia politikoa. Batzuk jada atxilotuak eta ankerki torturatuak izan dira. Beste batzuk zain gaude. Edozein gautan gure etxetako atea jo eta senideak eraman ditzaketela jakitun baikara. Nafarroan 10 lagun daude atxilotuak izateko arriskuan. Azken polizia operazioetan torturen bidez egindako galdeketetatik izen zerrenda luzea atera dute poliziek. Nahi dutenean eta nahieran erabili dezaketelarik zerrenda hau. Zerrenda zabaltzen doa, eta gero eta gehiago gara zerrenda beltz honetan senideak ditugun herritarrak. Gero eta gehiago gara beraz beldurrez bizi garen herritarrak. Bereziki astelehen eta astearte arteko gaua lo egin ezinik ematen dugunak. Ez dakigu Grande Marlaskaren loteria noiz iritsiko den gurera. Horrek sortzen duen kezka eta ezin egon iraunkorrarekin. Egoera hau jasangaitza da. Egoera honek amaitu egin behar du. Denok dugu eskubidea lan politikoa egiteko, berdintasunetik eta gu horri lotzen gatzaizkio. Ezin dugu onartu gure senideak han edo hemen militatzen dutelako atxilotuak, torturatuak eta espetxeratuak izatea. Gelditu daitezela, hori da eskatzen dieguna. Gelditu daitezela. Ez dugu Espainiako gobernuan konfidantzarik. Argi dugu ez dutela beraien borondatez sorgin eiz hau geldituko. Herritarrongan dugu jarria konfiantza. Jakin badakigulako herritarren eremu zabal bat prest dagoela izugarrikeria honen aurrean konpromisoak hartzeko. Atxilotu eta torturatu dituzten edo atxilotu eta torturatu ditzaketen herritarren senideak bakean utzi gaitzatela aldarrikatzera gatoz. Horregatik, datorren astelehenetik aurrera, astelenero Iruñean, arratsaldeko 8etan, PSOEren egoitzaren aurrean batzeko deia luzatzen dugu. Utzi gure seme-alabak bakean, pankartarekin elkarretaratzea egingo dugu bertan. Gobernua da gure seme-alaben atxiloketa eta torturen arduradun nagusia. Horregatik goaz zuzenean gobernuko alderdiaren egoitzaren aurrera. Honekin batera datozen egunetan, PSNeko zuzendaritzarekin bilkura bat eskatuko dugula jakinarazten dugu. Bertan gure eskaerak azaltzeaz gain, azken atxilotuen tortura testigantzak erakutsiko dizkigulari. Gainontzeko alderdi politikoekin ere bilkura egingo ditugu. Nafarroako eragile politiko, sozial eta sindikalak elkarretaratze hauetan parte hartzera gonbidatzen ditugu. Eta Nafarroako gizarteriari dei egin nahi diogu, astelenero denon artean, Sarasate pasealekua bete dezagun.